Bueno, ariketa honetan daukagu laugarren mailako polinomio bat deskonposatzeko. Ez dauko bidekai komunik, eta orduan derrigor rufinerekin hasi behar. Idatziko dugu, rufine aplikatzeko, bederatzi, minus hogeita hamasei, hogeita sei, lau, eta minus hiru. Eta minus hiruaren zatitzailekin egingo dugu aproba. Azten gara lehenengoarekin, bata. Bederatzi bajatu, bat bider bederatzi, bederatzi, hemen ipini, beraz, minus hogeita zazpi, bider bat minus hogeita zazpi, beraz, minus bat hemen, beraz, hiru hemen, 0. Beraz, lehenengo deskonposaketa bat, aldugu ipini, x ken hau, ezken batea zatitu dugu, beraz, x ken bat, bider, hemen geratuan polinomio. Bederatzi berriru, bederatzi x berriru parkatu, minus hogeita zazpi x karratu, ken bat, gehi, hiru. Hori ere, ken bat x parkatu, ken x, gehi, hiru. Hau, hirugarren mailakoa denez, rufinie jarraitu behar dugu egite. Vale? Borratu beharrean hemen daukaguna eta berriro kopiatu beharrean honen koefizienteak aldu egin jarraitu hemen. Printzipioz, goiko polinomioarekin, lehenengo pausuan, balio ez dire, egin bai dugu aproba zenbakiren batekin, balio izan ez duena, balio horrekin ez dugu egingo aproba berriro. Balioren bateaz lortu badugu deskonposatzea, balio horrekin egin beharko genuke errepikatu ze alda agertu bi aldiz. Vale? Dena den, egingo dugu, bederatzi hemen, minus amazortzi, minus emeretzi, argi dago, minus amasei, ez dela gauzotan zehatz izan, vale? Hor, dugu atzeruntz, eta zatitzaileak hiru eta minus bat falta da. Vale? Hiru zingo dugu aproba, bederatzi, bider hiru, hogeita zazpi, 0 hemen, 0, minus bat, minus hiru, eta zehatza berri. Eta, zer geratu da? Hemen daukau, berriro. X ken bat lehenik eukidugulako. Orain, X irua zein dugu hemen, X ken irua zatitu dugu. X ken iru eta behatzi X karratu ken bat. Eta orain, bigarren mailako polinomio hau, biderkaura berezi bada, karratu kenketa, geratuko zen, X ken bat, X ken iru, aurreko biak, bider, iru X ken bat, bider, iru X gehi bat. Vale? Arraro izango zen, egin behar izatea hau, bigarren mailako ekuazioaren bitartez. Egiten baduzue, urtez dira zen soluzioak plus minus bateren direnez, izango zen, honen ordez, agertuko zen, bederatzi, bider x ken bateren, bider x gehi bateren. Denaren, zertu dute, hau, ikusi behar duzu eta ezagutu behar duzu biderkaura berezi bat. Nik, honen bitartez itzen baduzue, ez dut kontako txarto, baina ez dut kontako osoa. Vale?